dantzagurera etorri naiz, dokumental bat egiten ari naizelako, materiala berhartu behar nuen, eta sentitu nuen behar nuela gorputzarekin konektatu. Dokumentalaren gaia da trauma transgenerazionala, eta tratatzen du nire amaren tortura. Ama torturatu izan zen orain dela 50 urte, diktaduraren garaian, 18 urte zituela, bere ikasle bezala, bere militantzia politikoagatik, eta nik pixka bat alaba bezala, hasi naiz hortan indagatzen neure esperientziari begira. Dokumentalen nola islatu dezaket, behar du kreatibitatea. Nik ezin dut liburutegian eserita egin. Ez dio bidea ematen sorkuntzari. Dantzagunean aukera izan dut gorputzari espazioa emateko. Dantza esaten dugunen, igual jendearen imaginariora gauza konkretu bat etortzen dela, ez? Eta horregatik niri gehiago gustatzen zait gorputza eta mugimenduaz hitz egitea. Ze horrek imaginarioa pixka bat zabaltzen digu. Nahiz eta ni sentitzen dudan dantza egiten dudala.